Baina Ermuarra. Ermuan jaixonaz, Ermuan bizinaz, Ermuan hiltzeko guztia dakat. Eskola da. Eskola lehengo txikitan, hemen eban eskola umintzako, da hanbakarrik behatizu orduan Padre Nuestro euskeraz zan egiten. Da, hori bai, abestu bai euskeraz. Ignacio gure patroi hundia. Hemen behian, eskolia gonzen. Eta berdea lekuan eskolia. Bau Euskoalde dijertzalea zan. Defizua, gerra hostia gobiernuak hartu eban, da hemen falangia onzan, da baixa eskolia be bai. Gero nauzitxoruak zan ginen batzuek Ibarrera, eskola de Armeria, eskola Armeriara joatzen asko. Beste batzuk Ibarren akademisa batzuk ibazen akademisak eta unibertsitatea nik iztote zautu nire sasoikuak. Da gerra hostian edo guda hostian Ermuan herri txiki bat zan, 300 biztanle edo 3.000 biztanle zeua zen, da gehienak teilar erolak txikiak, familiarak, da lan gehiena eitxezan Ibarrerako, bai pistola kontuan, bai bizikleta kontuan, da abar asko espetxetan dauezen da antrazkoak azizian lanian. Antrazko asko keieben Ermuan, herri txiki bazan. Ermua da herri bat bere orografia gaitipa gehien 7.000 personan dako bizilagunerako. Da ze pasauzar Ermuan herri txiki batetik hain herri ondia egiteko. Lana azizan gehienez Ibarren, da gentiak Ibarren etxe ban lana, da bizizatera etorri zen Ermura. 15 guztian, 3.000-tik 20.000 biztanlera pasauzan Ermua. Eta gau, 16.000 eta piku biztanle dakaz. Eta horren da guzti be, urtero etxe berriak etxen gabiz, ez da gizetarako. Ermuan guztiena etxen da automozion. Da gentia gehienak lana kanpuan egiten dago. Ermuan gaur be kanpuan egiten dago lana. Ibarraldian, Elgoibar, Durangaldian, Abadiño, Durango, Amoribeta aldian, da asko egiten dago. Da Ermura loitxera. Ermuan kontuan eukibila da beso zabal kanpoko gentia hartu dugula amenguak. Baina integraziorik ez da egon. Euren herrientako gauzak hemen ekartzea ondo dago, baina ez ipini aurka amenguan aruka. Centro Gallego. Centro Extremeño, Castilla y León, Castilla-La Mancha, Andalucía, besterik da. Horrek etxe dituen jaiak, bertan Ermuko jaiak baino ondiua diaz. Gauza geixau. Zetago launtzak geixau dakalako. Ohitura batzuk, herri bakotxean bere gauzak zaintzia ondo ikusten donik. Ez esatia guria da ona eta zuena txarra, ez, hori ez, Guria da ona eta zuena be ona da. Da hemen Euskalduna 7.000 bagara, 11.000 ez diaz Euskaldunak. Nik esan eiken neuk erdera azen zala ikasten 8 urteaz. Orduan bai, euskeraz. Oin be, latzien behin topatzen mot kuadriakua, oin be euskeraz egiten dugu. Ermuko euskera, da Ibarko euskera ezberdina da,
Gero egin duan hemen topaketa bat euskera batuan alde egiteko, hemen Juanito San Martín, de Santa Maria, da Pierre Lafitte, frantzesa eta barra eta geuk organizatuta, euskera batua egiteko, baina geuk ez du, nik ez dakit euskera holan ikastolan ikasten dana gaur da gure semiak eta gure hilobak ikasten da bena eta eurak erakusten da bena dakit bakarrik. Nik txarren adala guztien dut eukidoguna euskara gure erruz erostak izegaitik politizatu indugula bizkat. Euskaldunak, euskaran alde, euskaran alde hote gaitik ez dago esan bihar beste baten aurka gotia. Nik uste dut hortxe eukidogula zeo zer gaizki egin da. Jentiak esaten, nire semiak euskeraz, kanpotarrak esaten, ikasi behar da euskeraz, gero euskera eskatzen dabe, eroze gauzarako eta barrako. Baina, behin ikasten badabe eta lara topatzen badabe, astu itxako. Udaletxeari ikusten dut, udaletxeari egonaz 12 urte. Ez dakit, zemat euskalduna diraz. Zeuk euskeraz eitzi mozuzu, euskeraz, eura feitxeta be euskeraz. Oztian ez. Oztian dana erderaz eitzi dabe. Zeran ez, nik esaten dabe una nación social, zara txikiteua, zara, una nación social. Ez que esan ardu eratea eitzik, kuadrilan, nada. Oin dauz kuadrila bi ero iru txikiteuan egiten daberak, dana diaz noziak. Ermuan nekua taberna egon da beti, oin behaz taberna asko dao, baina diferentia da, on taberna bizimodua dakezen adiaz tabernak behaldian dagozenak, ez da dut ermua, basuetan daoz zer guztia, baina behaldian daoz taberna batzuk, eta jendea etortzen da bera dana. Baina arutza daozen tabernak eta aspaldiar asko itxi indiaz, eta hori asko itxi indiaz. Nire gareko tabernak usten dut, segitzen da bena badaoz. Eskerranekua, baina oin eldegatek ere da, ze ikusirik ez daka. Lengorik ez da, lengolekuan dejatek ere da, bakarrik. Lengolekuan, baina ze ikusirik ez daka. Kontuan eukibia da, gauza bat, gaurko asteburuak ez diazela lehengo asteburuak. Niak horretzen az lehengotik azizanean sábado inglés. Goizeti dana, da arrazaletik jai. Da orduan arte, aste guztia, igandea, kenduta, guztiak lana. Erromeriak ez eguan asko, ermuan. Sarritan, neuan, gehienetan ermutik ibarrera joat gaztiak. Zinera, gero dantzan, antxiliako dantzak, herrikoan, da gabaz, tabernari taberna. Neskalaun, alebanak, ezin da berak, isinek egon. Zinegozian izan, nire orduan. Da lehenengo, esan biotena da, gauza asko isilik elatzia, obadala, eske nik eukidot horre kontuan zerondiak, alkatiaz bebai, tú no puedes aprovechar mi dolor y el dolor de los míos y mi solidaridad con Miguel Ángel Blanco y esto para ocuparte en el dolor de los demás. Bueno, creo que ez ditzelak, alatuak. Baina, herria alkartute duan, ez zuen alkartuta, herria. Eukitzen duan, momentu guztietan jentia kalian, bueltaka, da han zerak, horrek eslogales. Horrek eslogales, zeinek
eta zetxut, ez zan harririk zinegozia zan da, zein azten, jakinen dugu zeintzu diaz, azten diazenak esaten, betikuek, hiru. Bueno, noia osartzera, gauza, niretzako gauza gogorra zen. Gero hori diru batzea, hori García eta zerandako para el polideportivo. Una persona que se preocupó y el pionero del polideportivo se cayó entonces. Pero ¿cómo va a ser el pionero? Sí, desde el primer día decían que aquello era demasiado. Bueno, cuentos. Se llama Polideportivo Miguel Ángel Blanco y algo necesitaba en su memoria. Para mí, por lo menos, porque para mí nunca he estado con la violencia, ni a favor de la violencia, ni nada similar. Aunque sea clarísimo en defensa de mis ideales. Pero admito que otros defiendan lo suyo, pero con violencia no admito. Ermuan eguan muralla, hori zera gerra frantzesek ermua erre mila eta sortzireun da pikuan erre izan ermua, erre jeben. Da, gelditze ziren torreta, murallako zera zatixet, zala. Da, eguazen basarri batzuk ikustekuak. Basarrian polita bereta, da danak bera joan zian. Gelditzu dakun, udaletxea dagona, Palacio Marqués de Valdespina, Palacio Lobiano, Elizabeth polita da esatez. Kanpo kaldian obra batzu ben ditzu eta, bueno, dana, ez da ikusten, dan polita ez da ikusten. Hori zaharretzen alkatia ez da berbaindu eta bera adoz dago, hori xe bio dirutza da honean, kendu, Elizari kendu endotzen obra barriak, topa leku bat horrek emodizta zen da, barri zaude, pizkaten zeu zen, polita, bintzat, herri erdian beste ez dakeuta. Beste guztia apurtu indan, ermua gaizki izan. Lekurik ez zegoan da, erozen lekutaren zian etxiak. Orduan, kaliape, estiaz, kaliape, ez dake itxura, kale itxura, paseo itxura, ez dake. Oin zarritan udaletxian esaten dabe, hemos hecho escaleras mecánicas, baina segaitik, induguz escaleras mecánicas. Lehenengotik etxiak basuan goian einzialako, zeo zeren bia da. Herriak geixak ez duen moten, desakabo. Basuak ez duen zarrutza eruango. Basuak guardaz, hor basua dagazu, da hor beha basua. Alde bizitzen basuak. Desakabo, hemen ez da besterik. No nire entonces mal esaten, oye, venimos a conocer Ermua. ¿Qué quieres? Conocer Ermua. Ermua es un pueblo modélico, el modelo chapuza. Modelo arquitectónico chapuza. Punto. Ermua gaizki egin da dago, baina nire herria da,